Costa, pero bien, ¿eh? Jaioa, makinetako Iñaki aldo ez dago eta ez dago izan gauko benka eta urratxo berriz, eta berrogeita amabi postu guztira. Alkarri zarka begiratuz. Zandare. Ezango duela, eazio bukatzen du aurrena, nago. Ekotegi. Xavi Taldua, Modena Muro, Zegoela de la Barca, Rio Mercedes, eta Tokio Pateriko Gazeriaren eta dugu, Bizko, Xabier Naso, eta berrez ere, Alejandro, Arieta, Makasotxe berriak. Maki Dani Peñarek gano, eta mejor que piano el Gazerian, Euda berrogeita hamar euro, plaka eta eskualdeko izanik, ama ez da berrogeita eskualdeko. Eta plaka, Jose Lopide, Aramaioko Zintzarri eta beste euro zerutako. Berrogeita hamar euro,